akta osoko bilkuran hauze da, ekainaren 25-koa, hau da papertin bat, papertin bat anitzen dira eta hau oso sinatzeko. Ekainaren 25-koa. Eta hau da, beste egunean astu zitzaidan, baina hauze da komisio batzordearen akta, eta hauze da akta uztailaren amazikoa. Hau da sinatzeko. Hori timbre hori, zirenean hori? Hori timbre hori. Eusko jarraitu da. Este la veo. Oinen, bueno, es hasiko gara. Sinatuko dugu zorrek edo zen? Zuek guradoz, no? Zure denbora egin, Hau manuskrito da, ez bai. Horredoz. Bai. Hemen, kontrakoa pentsatzen eman, baina bueno. Mantengo ingo dugu sistema berean, ez eta hortikan irakurri dut. Plenoetan partatzen ez duten sinotziak ez desatela sinatu bat. Osak, ez bazatet etortzen ez sinatu bat. Eta etortzen da gara iker, derrigorrezkoa da akta sinatzea? Atzen baduzu? Derrigorrezkoa da? Horrezkoa ez da ezer. Ez. Akta Zun sinatzea? baduzu nahi zer pistola bat ikongo dutzu? Eran suponatzen duzu akta eta sinatzen duzu akta. Ja, baina guk onartzen dugu akta, eta azkenean, ez dakit, baina idazkariak ematen dago onarpen horren fede, ez? Derrigorrezkoa da ere guk, onartu badugu akta sinatzea? Bai. Hemen eta beste lekartu batzutan ematen. Danok? Udaletik kanpo beste batzorde batzutan ere partatzen baduzu, jakin izango duzu, sinatzen duzu gabetera. Osea, eskolako batzorde baten partatzen baduzu, sinatzen duzu zen gabetera. Gozik posatzen da. Bai, danok? Bai. Normalan ez duzu. Igual. Igual. Ez que igual legeak esaten da hori, nik hori ez dut zalantzen iminiko, baina desde luego hori normalean Karboetako zenak normalean hori da, lehendakaria, idazkaria, o... Bueno, amelia, de ningún modo, ez da? Honetan, Danatariko onda, zeharteko legialdien zeharagaz bai sinatzut ezen bidea danak, Osa, legera eta nien hau diskutiko modu ere. Ez nik aldetzen dute. Goza da, idazkariaren ziurtu egitea, idazkariaren ziurtagileak ematen da akataren aginduz. Eta idazkaria ziurtatzen du, iraganean akta baten edo akordio baten gertatu den doza bat. Hau da, erabaki baten emaitzak. Hori bai, akataren aginduz egiten dut eta bisokia sinatzen dago. Baina akta onartzen baduzu sinatzen zuen. Eta ez baduzu onartzen, edo ez datzu gustatzen idazteko era, ez duzu sinatzen. Idazteko eraren gatik ez dut entzetan. Tokazu akatze ortografikoak esan dira. Gauza bat logiketa ez da, beharra izen ez derrigorra zein behar duzula. Hori ez da, nik ez dut uste bat. Nik ez dut da analiza hori, zure estudia da duzu, hori izateko, zuzara esan behar duzuna, lehen interpretan duzuna. Bueno, libera begire godo da ez da. Listo. Bueno, gaurko sinatu. Nik gainera txarto sinatu dut. Bai, claro. Idazkariaren lekuaren, Batei bitezu zile gotzik erdi, Claro, beste idazkari. Orduan nintinatu, bai. Gafa hori edo daude. Gatikaz aparte beste hiru bigarretxetan egonaz, eta gozako lan ez. Ez da inolako errazio egon. Denbora zu da maia idazkarik ezela, Eta gozina gotxi dira da, bai? Ez dugu zagantzan ipintzen, esan gure Ez, gu ez. Udaletxe batzuetan igual sinatuko da, beste udaletxe batzuetan ez da sinatuko, baina, bakarrik aldetokia derrigorrezkoa da. Orain arte ez badugu egin eta
beste batzutan ez bada egin agian ez da eta derrigorrezkoa. Logikoa izatea da, beste gauza. Derrigorrezkoa, zurezko duzu ezer komentatzen zari buruz, eta hartari buruz, ondo dago zaite ez duzu sinatuko hori asuntua ez da. Hori logikoa da. Baina beharrezkoa ez. Ni desberdintasuna ikusten dut, errozia izango da egin. Hori ez da, berak esan guzen duena da, ona juten badozu akta batzuk esan duzuna, azkenean, normalena, logikoena sinatzea da. Logikoa, bai. Baina derrigorrezkoa ez, hori ez teko zuzen da. Orduan, hauteskundetako aktak ezin entziatu dira, zintinean. Adibidez. Oiek, zuk emaitza onartzen duzu, baina gero ez da kasu behar eskotasuna hori sinatzeko, bakizu zuk bokal bezala sinatu egiten duzuz. Bai, claro. Ez berdin, administrazio guztietik, ona junta bat zean, hauteskundeetako. Eta? Zeratik da ez baina. Ez dakit, igual, han idazkaria ez dakolako prozeso guztia. Baina hemen, idazkarien sinaduragaz, praktikamente, egin da dago, zeferatario publikoa zuzera. Hauteskunde, bueno, no sé. Venga. Aurra. Bai. Aurreko akta onartzena, hau da aurreko akta da uztailaren 30. Bigarren puntua, hau da dekretuak. Orain sinatuko dugu, Dekretuak, horiek dekretuen zerrenda eman zen informazio batzorde. Hirugarren puntua, gizarte larrialietarako laguntza. Bueno, batzordean aurkeztu ziren hiruratira, gogoraziko dizkizuet, hiru dire, bata gizarte larrialietarako laguntza, 72. zenbaki dugun espedientea, eta eskatzen da alokairua ordaintzeko 525,6 €, hau da, 3.150 euro, eta mantenimendurako 122,6, 732 euro. Teknikariaren esanetan, diru laguntza hau eskatzeko alizateko, eskatezateko ezarretauden baldintzak bete egiten dauz, da beraz, proposatzen dau, alokairuan 126 emotea, 540 euro, eta mantenimenduan 161,57 emotea, 450 euro. Beste txosten bat da, etxezetxeko laguntza zerbitzua eskatzen dauena. Menpekotasun balorazioa daukan persona bat da. Balorazioaren berrikuspena egin jako 2013an. Bere osasuna txarrerago doa, eta beraz etxeko laguntza zerbitzua eskatu dauz, bere kabuz ezin dauzelako jain etxeko inolako beharrak. Bere familiak eskatu dau, ordu bete gitxiago edukitzea barikuetan. Zerbitzuagatik hilean, 96,19 euro ordaindu beharko dauz. Da, zerbitzua egongo dako martitzenetan, asteazkenetan, eguenetan eta barikuetan ordu bete. Hau da, astean 4 ordu. Da, beste etxezetzeko laguntza zerbitzu bat. Hau, barkatu, lehen ez dut esan, aurrekoaren espediente zenbakia 200 bat izan da, eta honena 129.
Da, honetan bai, pertsona bat bakarrik bizi da eta etxeetxeko laguntza zerbitzua eskatu dago. Mendekotasunaren bateko gradu bat maila, bat balorazioa. Eguneroko lanak egiteko medikazioa hartzen da, da norberen garbiketak eta bar horretarako hirugarren pertsona baten laguntza behar dago. Provisionalki gaur arte 3 ordu astean auki dauz, da abuztuaren batetik aurrera astean 4 orduko zerbitzua izango da. Beraz, astean 4 orduko zerbitzua da hilero honetatik 63,50 euro ordainduko dauz. Ados, osea, ikasi. Nik ez dut egoten iritsi. Este ni de nada, pero sí se. Azten nire beste uzgalda. Bueno, es el bici diferes. Hori dizu preguntatzu, eta jartzen dira estudientek ze formatu aldatu dugu. Bai, berro egin da. Egin da. Honetan ezin da. Espedientean. Aurretik egin dien akta sistema horrela. Hori ez dut aldatu. Gizarte Azkenien onartu dozu ez, Gizarte larrieletako diru laguntzan espedientea bakarrik agertzen da. Eta etxezetzeko laguntzan inizialak baita ere, baina nik ez dut da. Berra egin dugu, egin dugu. Eni fegazin. Baina hostien egin komisioetan sartu zatu. Komisioetan dena dela egongo dira, inizialak egongo dira. Bai, ordeko ez ikusteko, baina nik behintzat ez dudaz inizialik emango berez datu asko. Egin da dago. Emergentzia laguntzetan ez duzu izenik eman. Ez dut eman, ez dut esan ez baten ez bestean, baina gizarte larrieletako laguntzan hor inizialik besta gartzen bakarrik espediente zenbakia da. Eta etxezetzeko laguntzan bai espedientekei iniziala gartzen dute, baina hori, ez dut inizialik berez esaten. Laugarren puntua, nahiaren izendapena bi komisio betarako. Bai, azkenean, jendeak ulertu degin apurbet, zuzendutea da, zeuz katzan bat oki duguna, baina arte komisioetan ez da. Hori da asuntua, eta izendatutea da, baina arte goza da. Bai, komisioeko asorik. Nube bai. Bosgarren puntua, kartikako dela, megaren baltzu ilimitatuarekin sinatutako itxarmena aldaketa onatzera. Hau da, hor proposamenan bidari zuete itxarmena, eskaria eta proposamena. Azken finean da zati hori aldatzea. Zuek onartu zenuten joan zen urteko azkenengo aktetan tarifa aldaketa bat, 26,50 euro. Ipin izan dituzten 6 hilabeteko erailpena baino gehiagoko 6 hilabete baino gehiago lehitzen da esan pertsona fisiko eta juridikoentzako. Eta orduen urtaian oki dugun eskaera hori entzat hartute da hitzarmen hori aldatzea. Eta komisioan esan zen, irailaren batetik aurrera aplikatzen dira. Oina hasi diez ikastaruek, eta Biru ados, zuek? Aztenezkoa gara. Bai, esko amango dugu, komisioen baina arrazoiak agertu. PNV. Eta azkenengo puntua eskabide eta galdera. Sortziak eta laurden.